Muzkide es una empresa fundada en principios de la década de los 90 por tres estudiantes que empezaron a realizar un proyecto de investigación en Mondragón Unibertsitatea y de ahí pues vieron un nicho de mercado y fundaron lo que fue Ekide en sus principios. Vamos camino de ser unos 200 trabajadores e incluso pues con una nueva planta de producción en México y ahora mismo estamos pensando en abrir otra nueva planta de producción en otro país extranjero. Como dato destacable Ekide, pues la verdad es que ha seguido una trayectoria, pero yo creo que hay que destacar dentro de su trayectoria una decisión estratégica llevada a cabo pues hace 10 años. Se decidió que quería pasarse de ser de un pequeño taller industrial a una empresa de conocimiento y tecnología. Dentro de esa estrategia, pues hace 10 años se decidió apostar por un área específica de alta tecnología, que es la visión artificial. Ikusmen artifiziala da inteligentzia artifizialaren barnean dagoen atal bat, non simulatu nahi da pertsonek begiekin gauzak ikusi eta erabakitzeko daukagun gaitasuna. Pertsonek begiz jakiten dugu pieza bat kalitatezkoa den edo ez, itxura ona daukan edo ez, plano bateko kotan barruan dagoen edo ez, eta horren arabera hartzen ditugu erabakiak. Pertsonen begien funtzioa simulatzen dugu kamera eta optika baten bitartez, ingurua sortzen dugu iluminazio edo argiztapen desberdinen bidez, eta ordenagailu batek hartzen ditu erabakiak irudi horien bitartez. Ondorengoak dira Ekideko ikusmen artifizial arloan erabiltzen ditugun teknikak. En cuanto a las técnicas 2D, mediante la combinación de diferentes tipos de cámaras, lentes e iluminaciones, podemos obtener imágenes bidimensionales para, una vez procesadas, poder realizar el control de defectos superficiales, faltas de material, control dimensional de pieza con precisión de micras, leer códigos identificadores para el control de la trazabilidad. Todo ello aporta a nuestros clientes la posibilidad de realizar el control unitario de su producción. Bi dimentsiotako tekniken barruan, muntaian laguntzeko erramintak ere egiten ditugu. Lan errepikakorretan langileek hutsik ez egiteko. Pieza guztiak inspekzio unitarioa pasatzen dute. Hemen, bai presentzia, bai posizioa kontrolatuz. La finalidad de las aplicaciones basadas en reconstrucción 3D es la misma que las aplicaciones basadas en dos dimensiones solo que en las de reconstrucción 3D, mediante sensores más avanzados, podemos obtener una nube de puntos, de manera que luego lo podamos comparar con su diseño en CAD y de esta manera obtener una medida más fiel de la pieza y por lo tanto descartar defectos superficiales en la pieza y descartar las piezas que sean malas. En el campo de la visión artificial aplicada a la robótica, podemos predefinir un punto X y Z y una orientación a la que queremos que un robot se desplace con el objetivo de extraer una pieza. Esto es especialmente útil en entornos desordenados, como pueda ser quizás un cestón con piezas a granel o en una cinta transportadora en la que las piezas no están exactamente colocadas. Estos procesos en nivel industrial permiten automatizar alimentaciones de carga y de esta forma eliminamos operaciones de poco valor añadido que a la industria resultan en poca ventaja competitiva. En el caso de analizar defectos superficiales, por ejemplo en la carrocería de un coche, es complicado saber qué es bueno y qué es malo, es muy subjetivo. Mediante técnicas de visión artificial podemos eliminar esa subjetividad e inspeccionar el 100% de las piezas. Laburbilduz, ikuspen artifizialari esker, kalitatezko kontrol zehatzak lortzen ditugu, subjektibotasunetik objetibotasunera pasatuz. Produkzioaren 100% kontrolatzen dugu, baita trazabilidadea ere, datuak piezekin lotuz, langileari erabakiak hartzen laguntzen diogu, denborak murrizten ditugu, lan astunak eta errepikakorrak ekiditen ditugu, lan pisutsuak ere, honela segurtasuna handitzen dugu langilearentzat. Azken urte hauetan mentalidade aldaketa handia somatu dugu enpresengan. Hasiera batean ez ziren asko fidatzen ikusmen artifizialarengan, baina gaur egun beraiek beharrezkoa den zerbait da eta gainera ia hain beharrezkoa kalitateko ISO bat bezala adibidez. Ekideko ikuspen artifizialeko arloan daukagun lantaldea mota askotariko pertsonetaz osatuta dago. Nahiz ingeniari mota ezberdinak, hau da telekomunikaziokoak, informatikariak, fisikoak, mekanikoak eta abar. Bestalde, goi mailako heziketa zikloen artean badauzkagu mekatronikan espertuak, makinen diseinuan, kalitate kontrolean eta beste mota ezberdinetakoak. Ikuspen artifiziala erabilpen asko dazka oso alor ezberdinetan. Adibidez, elikagaien industrian, medikuntzan, trafiko kontrolean, pertsonen segurtasun kontrolean, eta abar. Beste zenbait aplikazio izan daitezke irudi inpresoretan, droneen gidakuntzak edota errealitate virtualeko tutorialetan. En este mundo tan cambiante, a los estudiantes que nos estáis escuchando, animaros por apostar por sectores de futuro, sectores donde realmente va a ser sectores de la economía del futuro. Y nosotros, dentro de Ekide, nuestra apuesta claramente, es una apuesta por la visión artificial.